Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur da, bai, azaroak 19 iritsi da eguna bazen garaia. Martxoaren 8 eta gizonen egunen noiz galdetzen duzuen gizonkote guztientzat, heldu da zuen eguna. Gaur, azaroak 19 asteartea, gizonen nazioarteko eguna da. Zorionak Patxi, Jose Luis, Miguel Eusebio, Iker, Aitor, Francisco. Gora borroka, bueno, ez dakit, baina, zuen eguna dela. Azaroaren 19 ospatzen den gizonaren nazioarteko eguna, 1982an ezarri zuen Thomas Auster irakasleak, Missouri Kansanseko Unibertsitateko ikasketa maskulinoen zentroko zuzendariak. Bere aitortza globala 1989an hasi bazen ere, data horrek garrantzi handiago hartu du azken urteotan, maskulinitateari eta gizonek gizarteari egiten dizkioten ekarpenei buruz hausnartzeko aukera gisa. Abia puntu hartan desikasitako keinuetan sakondu nahi nuke nor naizen bengo zoroitu arte. Gizon, haula izateko beharra daukat bengoz. Ez du emakumearen egunak bezain besteko aintzatespena, baina Ingeborg Breinesek UNESCOko emakumea eta bakearen kultura programako zuzendariak gizonezkoentzako nazioarteko eguna aukeratzeko ekimenaren alde egin zuen eta sexuen arteko oreka pixka bat emango duen ideia bikaintzat hartu zuen eta lankidetzan aritzeko interesa agertu zuen. Halaber, Nazio Batuen erakundearen menpeko beste agentzia batzuek, hala nola Osasun erakunde Panamerikarrak kontuan hartzen dute eta jarduerak antolatzen dituzte. Egunak bere webgune propioa du eta guskusiatzen aritu naiz. Eguna ospatzeko hainbat proposamen egiten dituzte. Tartean, sariak banatzea. Editatu daiteken txantioia ere badago. Aizu, banatuko ditugu sari batzuk? Ba, guazen. I'm so sick of running as fast as I can. Wondering if I'd get there quicker if I was a man. And I'm so sick of them coming at me again. 'Cause if I was a man, then I'd be the man. I'd be the man. I'd be the man. Sarituko dugun lehenengo gizona, Fermin Muguruza. Arrazoia, astintzen jarraitzea. Izan ere Jaurlaritzak espetxetako kultura emanaldiei baldintzak gogortzea erabaki du Muguruzak martutenen eskaini zuen kontzertuaren ondorio gisa. Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak zenbait kexa jaso omen ditu Euskal Autonomia Erkidegoko presondegietan eta baldintza berriak biktimak minduta ez sentitzea dute helburu. Maria Jesus San Joseren arabera. Sarri larun batean entzuntzen lehen aldiz martuteneko kartzelan. Auzokideek grabatutako bideoa viralizatu eginda eta Fermin Muguruzak berak ere zabaldu du sareetan. Muguruza, artista, saria zuretzako, segi ere egiten. Kozutela, eta pitita zarri bere muturretan saltzan zudela kontuatu gabeak. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Ea, beste sari bat. Hau, komedia sailean. Sarituak Angel Alkain eta Jon Iraola. Arrazoia, txiste matxistez aratagoko umorea egitea. Primeran plataformak ostegunean estrenatuko du azkarra eta baserritarra Erresuma Batuko BBC telebistaren The Fast and the Farmersi formatuaren bikoiztutako programa izango da. Formatu originalean Ingalaterran, Gales, Ipar Irlanda eta Eskozian ari dira leian, euskarara bikoiztutakoan euskalki desberdinak erabili dituzte. The Fast and the Farmerish traktore handien lehia ikusgarri bada, eta Tom Pemberton baserritar eta youtuberrak aurkezten du, baina adi. Azkarra eta baserritarra saioak euskarazko bertsioan ez du bikoizketa neutro bat izango ez. Antzeztutako humorezko bikoizketa berezi eta originala izango da. Galdutan ora ezen baserritar bat Madrilen. Zer nabil hemen, astokin rototan sartzen baserritar bat Madrilen. Etxita heldu naiz kongresura, ez nahi nuen galdetu. Mariano eta Felipek didate
Galdetze hutsa debekatu. Zer nabil hemen, galdutan ora ezen, baserritar bat Madrilen. Zer nabil hemen, bierregeta musen, baserritar bat Madrilen. Venga, urrengo gizon egunaren saria. Sariduna, Asisko Urmeneta. Arrazoia, kultur sorkuntzan etengabe aritzeagatik. Herriz herri dabil Asisko Urmeneta irudiak filmatzen, elkarrizketak grabatzen, dokumentatzen, ni ez naiz sorgina, suak errerik, keak gorderik dokumentala egiteko. Euskal Herrian sorginez dugun ikuspegia aztertuz hasi nahi izan du elkarrizketa, filmari testuingurua emate aldera. Batetik mitologiaren aldetik botere bereziak ditu sorginek, eta lurrekoa da, edo Jose Miguel Barandiaranek esan bezala lurpeko izakia da, zehazkiago eta gauekoa. Alaxia azaldu du. Gaur egun eraikitzen ari den irudikapen garaikidearen arabera, feminismoaren ikur bilakatu da sorgina, eta alderdi horri ere heldu nahi izan dio Urmenetak. Gaur abiatuko da proiektua aurrera ateratzeko martxan jarri duten crowdfunding kanpaina. Egitasmoak aurrera egingo du bilduko duten dirua diru, baina Urmenetaren hitzetan osotasun estetikoa eta teknikoa ematearren beharko genuke xoxa. Ikusleari diogun errespetuagatik. Erretzen dituzte sorginen erratzago dauzkagu. Erretzen dituzte sorginen harima ez da galdu. Erretzen dituzte sorginen irripara garagu. Sasien gainera oiuta iritzi. Lainoen azpian azken nahi du bizi. Eskumunturrak loturik baina bihotzatzen. Ba, urrengo sariak Adolf Windows Vincent Van Gogh eta Buenaventura Durruti. Arrazoia, efemerideak besterik gabe. 1938ko gaurko egunez, Adolf Windows kimikari eta mediku alemaniarrak D1 vitamina kristal purueneran lortu zuen. Ergosterola irradiatuz. Vitamina bat modu puruan isolatzen den lehen aldia izan zen. Jose Buenaventura Durruti Dumange sindikalista eta anarkista iraultzaileak gaurko egunez hiltzen 1926an. Madrilgo frontean bertan bala galdu batek hil zuen eta zenbaiten ustez sektore stalinistak egon zitezkeen horren atzean. Eta azkena, 1988an Vincent Van Goghen Portrait de l'artiste sans Bach kuadroa 71,5 milioi dolarrengatik saldu zen enkante batean. Txampon batzuen truke izu. Que tenemos el récord del mundo en querernos. Por eso esperaba con la carita empapada que llegaras con rosas, mil rosas para mí. Porque ya sabes que me encantan esas cosas que no importa si es muy tonto, soy así. Y aún me parece mentira que se escape mi vida imaginando. Oñatin esatute julen, hau afanian zeok. Afanian zeok. Afanian. Bai, Zer da hori? Bai. Ba, afanian, bueno, oñatiarrek mesedez zuzen dieza datela, baina nik oñatiarrek entzun diedanean beti, zera, ba, pixkate, olatu aparrean, edo benido arriba, edo, bai, afanian, dena ematen. Xaukuna xauk. Bai. Bai, tu diga, bai. Bai. Eta oñatin bakarrik ez, nik uste arrasaten da, txabaletan da. Bai. Uste git, hor inguru hortan. Hanka sartzeko lizintziarekin, baina bai, hori esango konsulta ingo dugu segituan eta hau, argitu beharko dugu. Entzuleek idatzi 688-722-4 telefonora, gure WhatsAppera. Pasaron 6 meses. Tira, ala ere horrela nahikoa ez da. Gizonen Bai, nazioarteko eguna nahiko ospatu dugu. Listo, Ezin dezu esan, egun hau existitzen ez denik. Gainera, beste naziarteko egun batzuk ere badaude egutegian, azaroaren 19 komun zuloaren mundu eguna da. Goiuri ez egin txisterik, goiuri ez egin txisterik, goiuri ez egin txisterik, goiuri ez egin txisterik. 2013an Nazio Batuen Erakundearen Batzar Nagusiak erabaki zuen azaroaren 19 komunaren mundu eguna izendatzea. Guztiontzako saneamendua proiektuaren testu inguruan. Edateko ura eta oinarrizko saneamendu zerbitzuak modu iraunkorrean eskuratzeak duen garrantziaz jabetzeko kanpaina baten zati gisa. Ezagutzen zenduen amuñengo martolo, gazta ikuska batekin amartalo, jateko alako motilik ez dago. Horrela bai, gonbidatuak aurkezteko prez gaur txintxajo lasak proiektua ezagutuko dugu.
Zu Goiuri. Tira, Maialen Tellabidere badator eta Tiny Desk kontzertu berezietako Karriel eta Paco Amorosen saioa ziardungo du. Done jakue bidea hainbat emakumeek, hau ez da parra kontu baino, Done jakue bidean hainbat emakumeek jasan dituzten erasoen inguruan ere hariko gara, Eire Maia Manterolarekin, eta Maia Beitiarekin, San Agustin filosofaz ere, hariko gara. Baina gauza gehiago bai, Inork ez du esango, hau programa eklektikoa ez denik. Komuntzuloan kaka egiten, eta San Agustini buruz filosofiaz, dena hola, zeharka. Eklektikoa eta eklesiastikoa. Entzuleok azaroak emeretzi ditu gaur eta asteartea da ongi etorri guztioi. Bigarren kafera, Goiuri, arnaz hartu, emakumia. Barkatu, Oh. Ondo zaude? Ez. Ostras. Wow. Eire, saion zerbait emakumia ni. Eire danik. Eie, Maia. The Eye of the Tiger. No. Entzuleok, asteartea horrela xerori zaigu, pixkate desorekan. Ongi etorri izan da bezala, naiz irratian zarete bigarren kafean. Egunon! Zuekin, Jaun Andreok, Eire Maia Manterola, egunon! Egunon! Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe arbe oso egun konk. Egun konk, etxo, bultek emango, alperri gaitu. Eta egun komunetik buelta man ezin da bilena, Goiuri ezin zarandia. Egunon! Eze terapeutikoa parra, Egunon, ze ondo. Izketan ari zaizuen hau inigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 873 du akaso horregatik gabiltza pixka bat txoratuta. Goizak 10 eta 18 minutu, azaroak 19 gulau zuekin milaka urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean edo horrelako zerbait. Garen galdetzeko, bizitza motza dela jakiteko, carpe diem esan dugu bakoitzeko, horretarako, bakoitzazke dagoela sentitzeko, bakoitzak bere bidea. Izan ziteken gaurko gure maite duta, Search bueltan da, ondakinez eraiki kantu honekin esan digu, badatorrela, urtarrilean disko berria eta pozarren hartu dugu, bide batez, gonbidapenare luzatu beharko diogu gure elkarrizketa akustikoetan, urtarrilean edo otsailean buelta egin dezan izan zen gurean, baina denboratxo bat ere pasa da eta berriz ere izango dugu gustora Search gurean. Ondakinez eraiki hau kantutzarra osatu duena urte amaitzeko. Behatzea abandonatu baten, bakari, pentsamendu ilunekin, bakari, alperrik diren marko hauekin, bakari, sentitzen. Maite duten tarteari ingo diogu lekua, Julen Goikoetxe Arbegozo, zein da zure maite duta? Bada maite dutetik eta maite dutezetik duen zerbait. Testu inguru pixkat jarriko dut. Duela 12-14 urte, herrian, gure herrian alegian izan genuen musika talde xelebre bat, bazelako nolabait ere, nola esan, zuzeneko musikarekin egindako karaoke moduko bat. Bazegoen, garai batean Ziklos Garaialde izeneko talde bat alegian,
eta herrian ospakizun berezi bat egintearen aitzakian, taldeari esan zitzaionea, utzita urtea zera matzaten, baina kanta batzuk jotzera animatuko ote ziren. Eta beraiek, esan zuten, gu animatuko ginateke, baina gu kanta gutxi dauzkagu, eta eaz beste zerbaitekin osatu dezakegun, eta orduan, gaztea gore baginen, eta ibiltzen ginen, hor, herrian bertsio batzuk eta egiten, lagun batzuk, eta guri esan ziguten, animatuko zinateke, eta, gu animatzeko baina zerbait bertsioa jotzea aparte, zer bereziare egin genuen, eta pentsatu genuen, kantu bakoitza abeslari ezberdin bate kantatzea, herriko gure lagun edo beste duzin izan ziteken. Eta horrela hasi ginen, eta egin genuen kontzertura, eta oso ondo atera zen, eta hasieran 6 izan zirenak, gero 15 bihurtu ziren, gero 25, eta azkenerako 30. Eta ibili ginen urte pare batez, eta hemen, zuzeneko karaoke horrekin, joaten ginen lekura, 30 40 laun agertzen ginen, eta festa politak izaten ziren, eta 2012an, utzi egin genuen, edo behintzat geratu egin ginen. Kontua da, aurten, 12 urte eta gero, gauza bat eta beste tarteko, berriz ere, kontzertu bat egitera animatu garela, edo esan digute, eta heldu diogu erronkari, hori polita da, baina beste alde batera, esaten da ez, bigarren zatiak ez direla sekula politak izaten, eta asko ari zait kostatzen, esatea nahi baldin baduzue, berriz ere 30 kantu inguruko repertorio bat hildu, guztiak bertsioak dira, baina 12 urtean jendea aldatu gara, bizitza aldatu zaigu batzuei, eta jendea hartaldera batzea, jendea animatu egiten da, baina gero badakizu disiplina kontuak, eta egin behar da, eta karrotik urditik tiratzeak, 12 urte eta gero neke gehiago eragiten du, baina egingo dugu, eta hori bai, bat egingo du, eta listo. Isilik zeraman notizia hau Julenek? Bai, isilin eraman. Hola, zuzenean enteratu behar. Zu bezen ekingo jedi. Nik beneke. Bida. Bele. Eire Maia Manterola, zinatzure maite duta. Bueno, gaur gozian magia gertatu da hemen. 2 hilabete ingurunua hemen ja, zuekin. 2 hilabete ja? Ez da posible zinduteke. Ez, berroita maregun bihar. Bueno, kasua. Goizero ikusten nun Goiurik ordenagaiba irekitze zula. Bale, guazen entzulei kontatzea, behin ere parregin dezaten, markatu. Eta ikusten nun jartzen zola egunon. Eta hola, aestetik gatza egunon, politia. Tipografia oso polita dauka, gainera. Bai, agradablia da. Eta pentsatzen nun, programa uta ongoa egunon hau goizean jartzeko eta gero juningoa, ose, eta gaur, hau sartu naiz, hori jakitea. Eta esan dut Goiuri, gaueko 11etan ordenagailua irekitze zunean egunon jartzizu. Eta esan dit, bai. Bai. Eta jazta. A ber, wow. Egia da, askoz, zentzudunagoa izango litzakela, ordenagailuaren orduaren arabera, egunon, arratsaldeon, gabon, odena jartzea, baina ez dut lortzu teknologia hori. Beraz, egin dudana izan da, nik diseinatu dut argazki batetik abiatuta, nik jarri diot gainetik egunon, eta horrela, eta jarri dut argazki hori pantailan, bezala, eta bai, egia da, gaueko 11etan ordenagailua pizten dudanean, ordenagailuak esaten didala egun. Hori ez da egin behar. Ordenagailuak 11etan ez da biztu da. Begira, arrazoi. Hori da. Hortxe, konponduta, arazo, eskerrik asko Julen. Hori da behar genuen teknologia. 5 euro, Goiuri zeizarandia, eta zure maite duta? Enuke jakingo esaten. Bida, zesati zuten. Hori da. Bea. Krisis. Zer esan, ez dute ekarri prestatuta. Maite dutik, hori egia da. Bai, bale, badaukat, maite duta. Ezagutzen duzu Pekin Express saioa? Bai. Urtea ditu horrek, Bai, vale. urte asko ditu. Baina orain denboraldi berria hasi da. HBO-n. Eta ikusten ari naiz, eta asko gustatzen zait telebista saio hori. Ezagutzen ez zuenarentzat, Pekin Express duela urte batzuk Espainiar telebistan eman zuten, eta gero ja utzi egin zuten emateari, baina Frantziako telebistan urtero eskaintzen dute. Sekulako arrakasta du. Bikoteak elkartzen dira, aita alabak, lagunak, lankideak, lengusuak, koinatuak, batzutan ez ezagunak. Eta egiten dute bidaia moduko bat, Pekin Express izena du, baino
ikusten ari naizen bertsioan, Laos, Kambodia eta Vietnam bisitatzen dituzte, eta daukate egunean euro bat, eta ezin dute euro hori erabili bidaiatzeko, da jateko bakarrik. Orduan bidaiatzeko autostopa egin behar dute, edo lortu behar dute norbaitek taxi bat ordaintzea, horrelakoak. Eta orduan inberdituzte, egunean batzuetan 300 kilometro eta horrelakoak xoxik gastatu gabe. Eta gero, proba jartzen dizkiote, eta proba guzti horiek izaten dute nolabiteko lotura hango kulturarekin. Eta ikusten ari naiz, denboraldi berri hau asko gustatzen zait, eta hori ere maite dut, Pekin Express gomendatzen dit mundu guztuari. Nik maite ditut kasualitateak eta oso azkar kontatuko dut. Duela asteburu parat kontatu nuen, unibertsitateko lagunekin elkartu ginela hor Naparroko etxe batean, eta nire lagun baten seme gazteena bihurri xamarra da. Eta gurasok pixka desesperatuta, bidai luzean Madrilen bizi dira, ara hor baraino, eta ikusten nuen pixkate, badakizue batzutan kanpotik ikusten ditugula gozak, eta gero barruan egunerokoan dagoen aita edo ama hori dagoela erretaia, ume baten jarrerarekin, eta egin nuen, olako irukua jaurti nuen goiuri bere maitutarekin bezala, esan, Mario, nire laguna ere, esei zaitxez. Taltxan nintzen, umek enindun ezautzen txikina, ez da iniz ikusi nun, baina oso txikitan da. Ja, urte batzuk pasa dire, igual 2 urte ikusi gabe, eta baina 3 urte izango ditu, olau. Eta antxe jo nintzen, eta zenion, eseri hor, eta hasi zaitxea faltzen, baina derrepenten. Hola, serio, denak isilik. Eta, euskeraz, umeak ez daki euskeraz, Madrilen jaio eta Madrildarra daume hori. Eta horren gazteria desan nion. Eseri, eta jan. Antxer izan jaten, manitun 2 pauso atzea, giratu nintzen, eta antxe zion, ni kontrolatzen da. Behatu nola, hasi dan jaten. Azte buru guztian, ume guztiak ibiliziran oso txintxo, nik esaten hilako. Dauzkegu 10 minutu pijama jantzi eta oean egoteko denak. 2 minutu hortzak garbitzeko, benga kronometroa martxan hau, eta umeura urrengo gunean ere bazkal orduan, hola, zebien erdi bihurrituta dani. Enzo, baina ezer gehiago esan gabe, eseitze zan da. Eta honekin, egontzan ukelelea jotzen, jolasten, oso ondo, baina disiplina momentu iristen ziren kriston zea. Horren, atzo eran egun ez da izan zen, goatu nintzen berarekin, eta bialdunen audioan nire lagun honi, arentzako. Zer muzaizea, ze pasatzea, ondo portatzen ari zea, ondo aizea jaten batez ere, ondo aizea jaten, porque bazkal ordu badakit, eta no seke... Eta nire lagunak erantzun zian atzu, enizun erantzun baino, justu momentu hortan kriston berrintxak intzion umea, ezin buelte eman, eta zura audio entzun honen jarri nion, baina hola, como la seda, esan diten. Bueno, bakizu, segurako beldurra dizula. Kriston beldurra. Hau da, erregimen diktatorial batean. Pedagogia modernoaren erabateko iraultza, suposatzen duenek. Bai, ez beldurra ez, errespetua dit. Eta hoi parra botan ditu esan duen, afaldu zigun kategorin. Zura hotxa entzun eta baretu intzan da. Azure lagunari balio dio, Balizko pedagogia gogorre dut dena korre, baina balio dio. Gazatzen gizut, nire pedagogia arena baino hobea da. Osea, kalkulatu ze puntutan dagoen, eta ziurrenik zergatik umea dagoen bestela, noski. Baina tira, eta esan zidan, igual esaldi batzuk grabatzen badizkiazu Alexan programatzeko. Alexa, jarri inigo. Batean itxurtan inigoren hau txar. Enzo, afaltzeko ordua da. Bai, bueno, mendik mutxu bat Enzori. Bai, mutxu bat. Oso mutil jatorra da. Egia da, nerekin zebienean txintxo. Eta gero, bihurrik eritan ibiltze zan, baina, bueno, adarra jo gabe. Hemen egunon, albiste hon bat dio Gorkak, Durango gorako eman didatea akreditazioa eta lekutxu bat izango dugu, Arki Gorka, nire maite duta da ostiralen telefonoekin arazok eta irratian, eta horren ordez, Donostia juntan magia ikusi eta afaldu nongo jose ondo. Hemen diek diote Goiuri, me encantas, zelako parrek, esango nuke bai. Egunon gaztiak, Julen abixatu, ziklo... kontzertuaren movida hori. Nola? Manillares Iturriaga. Hori da. Ez, Manillares... Bai, hori da. Hori izen. Bai, ala. Niozuk ez ez horrela esan? Ziklos garaialde zen hasieran jo bartzuen taldea, eta guri esan ziguten izema bergen nula, eta ziklos garaialderekin lotuta. Manillares Iturriaga, hori da. Abixatu, Manillares Iturriagaren kontzertu datu zenan. Unon, zer moduz, kamiseta hori ini, kamiseta hau berria da, Gorka. Bia, Durangoko azokan eskuragarri izango duzu, bide batez. Goizeko 10 eta 31 minutu ditu, eta mentxe gabiltza, maite dutekin bueltan eta festan, Gorka horbizu janela bat, edo eskintzen ari zegun bitartean.
Eguzkiak itzali ditu gainerako argiak, xorien kantak entzun ditut ariak. Hotz egiten badu alboan nauzu, ederra zaude goizetan zure minarindu nahi nuke. Egunon, naze energia diote hemendik. Bai, ez da gizeko saldu dugun gaur, baina egia esan, astelenean baino desente energia gehiagorekin gabiltza, atzo baino desente energia gehiagorekin. Bai, eta begira niri bereziki astearteak batzuetan gogorragoak egiten zaizkidala astelenak baino gaur ez. Ja. Barre algara batek dena konpontzen. Egun faltsu xamarra da asteartea, Bai, faltsua da. Bai, badok astearteak hola pixkate liberalek duten tramparako ze hori ez? Dena oso ondo, baina iztean momentu bat eskua poltsikuan daukazula. Bai, astearteak ere badu, pixket. Eta fidatzeko eguna. Lapur gorriaren itxura, bai. Takidanik. Zitien parra. Ez da geratu, raio zidenetik. Zer den? Baina hori hona da, ez? Barre egitea... Segoiz moitu daukideu, Oso hona da. Gauza asko gertatu direla laborategi ontan... Zer? Gauza asko gertatu dira laborategi goizan? Eta gauzat esango dizuet, goizak bestelakoak dira goiurin ordenagailuak egunon, esaten dizunean. Barkatu, aizu. Hemen aritu gara lanean txintxo, batzuk beste baino gehiago. Julenek ez du. Ez didazu eutzi ezer egiten. Ez berdina. Nigok enzoi bezala. Kontatu behar dugu sekulako lan istripua gertatu dela hemen. Kezkatuta gaudela. Gure laborategiko ateak irentsi duela pertsona bat. Eta... Kotxoa. Eta odoloztu zaigula ia. Baina, buelta eman diogula egunari, eta dena... asko zobeto, ez? Debe. Hemendik dena... Bastante ondo. Dena goruntz, dena oberuntz. Prakak bera. Bihotzak gora eta prakak bera. Egunon, entzuleo guagoaz aurrera, lasai, hau serio jarriko da segituen, eta mentxe naiz irratian, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez ustean sortzen edo etortzen omen dira ideiarik onenak. Bila eta bila aritzeak eragin dezaken antxietatetik urrun, aizu, eta horrelako zerbait egingo bagenu, bezalako esaldi batek kate luze bat ekarri dezake atzetik. Jarraian ezagutuko dugun egitasmoa kokatzeko lizentzia hori hartu dugu guk, eta txintxa jolasaken atzean dauden kidek esango digute zenbateraino duen ez ustegotik, eta zenbat analisi sakon baten ostean martxan jarritako zerbaitetik. Misterioa dute oinarri, eta guk ere ez dugu askorik aurreratuko sarrera honetan. Aiora Etxeberria eta Nagore Sánchez dira txintxa jolasak proiektuaren atzean dauden izenetako batzuk, eta berai emango diegu hitza egiten dutena azaltzeko. Aiora, Nagore, egunon eta ongi etorri, bigarren kafera. Egunon. Zer moduz gara? Ondo. Bueno, Aiora eta Nagore, guk sarreran ez dugu, zerbait aurreratu dugu, baina misterioare utzi diogu lekua, ze uste dut zuen egitasmo honen oinarrietako bat badela, misterioa, ezta?
Bai, misterio, hasi zan guztia orain dela urte bete, gutxi gora bera, Legorretako gau beltza aurretik taldetxo bat elkartu ginen herrin gau beltza ospatzeko asmoz, lehenengo aldiz, eta hoi hain ondo junda gero, taldetxo berdin horrek, misteriozko material desberdine probatzen hasi ginen, gu erosi, jolastu, aztertu, eta hor konturatu ginen pixkat misterio inguruko jolasen ingurun euskerazko utxunea zeola. Topatu genituen guztik gaztelania zeuden, eta material desberdinek ikusi genituen potentziala zeukeala, baino euskarri gabea. Da pixkat hor hasi ginen, saltxan da sortzen txintxa jolasak. Bai, probatu genduen misteriozko jolas bat, eta hortan oinarrituta antzeko bat sortu gendun euskeraz. Eta izango litzake mai jolas bat eta novela baten arteko zerbait. Planteatzen da lehenengo misterio kasu bat eta novela baten historia irakurtzen dezun bezala, hemen pistak irakurtzen dituzu. Eta pista horiek aztertuz iritsi behar dezu ondorio batea. Eta ustekaben hasi ginen jolas modun eta sortu ingendun olako jolas bat, eta hor daukeu. Hasi zarete pixkanaka misterioa, txintxa jolasaken misterio honen ingurukoak argitzen, aipatu dituzue alde batetik gau beltza aipatu duzue, eta hor bazegoela edo somatu zenutela zerbait sortzeko edo behar hori. Ez dakit nola sortu zen edo ideia nondin hori etorri zen, hantxe elkartutako taldetxo baten ideia izan ote zen, eta behin hasi zinetenean gutxi gora bera zerbait egiteko kontuari bueltaka, bazeuden behar batzuk identifikatuta edo bazen dituzten gabeziaren batzuk somatzen zen dituzten eta horri erantzun bat emateko sortu zenuten proiektua? Gau beltza bea herrin ospatzena, bai, gabezi ikusten gendulako, gure kultura, euskeran sustraia pixkat galtzen aiziela, eta beste zenbait herritan gau beltzeko ospakizuna martxan jarrita zionez, guke erabaki gendun, igual herrin zerbait ekinemenen bat itea egon gozala. Eta, udaletxe eta beste eragile batzun laguntzaz, denbora oso gutxin 3 bat astetan antolatu gendun urriko 31 eta aurreko egunetako ekintza desberdinek. Eta horien arten antolatu gendun iesgela bat. Oso modan zeon eta, proba hori nahi gendun zerbait xumea izan zen, baina herrin oso harrera ona izan zuna, ez? Gau beltza, ambienta gendun baita gau beltzea, bildurre, misterioa, eta horre enigma eta jolas desberdinekin genitun, da oso ondo funtzionatu zuen. Orduan, horren aria guk iesgela guri gustau zitzaigun, baina guk ezin izan gendun parte hartu, nik uste horreatik izan zela pixkatiko aber zer da hon, eta jolasa erosi, eta guri hainbeste gustatu, eta hortxe jarri ginen martxan. Eta ez dakit hau ekimen honen sorrera, badago ez dakit alor akademikoarekin lotu liteke, edo kalean guraso talde baten egonezin batzuen ondorio sortutakoa, edo nundu jatorri honek aiora? Nik usteat pixkat nasketa badala, ez da? Ze azkenen gurasok gea, baino eziketa mundun lan iten den profesionalake bagea, eta orduan nik usteat askotan dena pixkat nastu iten dala. Eta guraso bezala ezin egon bat zeon lehen nagorek komentatu duen euskal kulturan ingurun, baino ez hitzaile eta irakasle bestelare material hau eskuratu deunen ikusi deu potentzial handi eduki dezakela gai asko lantzeko. Ze azkenen egiten ditezun pistak moldatu ditzazkezu edozen gauza lantzeko. Hasi herri baten ezagutzatik, mapak izan lehizkelako, jarraitu dezakezu eskolan kurrikulumen jarrita daon ariketa edo helburu zehatz batzuk lantzeko,
edo bestelako helburuk lantzeko ere bai, ez? Oso nola esatea, moldagarrie da. Bai. Da material oso moldagarrie, orduan behin basea sortu ezkeoz, ikuste dugu potentziala handia eduki dezakela. Publikoi gustatze bazaio, noski. Hezkuntza formatoako balio du, baina baita aisialdiako, ze gu ala hasi ginen lagun talde bat, mai baten ingurun, kasu bat aztertzen, ordun erabilera anitzak eman ditzazkela irutze zaigu. Eta gero segun ze zailtasunekin materiala sortzen dan, balio lezake familin lantzeko, eta aurrak eta helduk elkarrekin momentu goxo bat sortzeko. Eta esan duzue, nola baitere, kalean sortutako ekimen badela, baina baduzuela zuek alor profesionalean, ezitzaile eta hezkuntza alorrean eskarmentua eta horretan diarduzuela. Ez dakit, zentzu horretan, erraza da materialak sortzea esan nahi dut, aipatu duzu, bidez berdinetarako edo helburu ezberdinak izan ditzaketela material horiek, hartzaile jakin batzuei, gai ezberdinen inguruan, mota bateko pistak edo bestelakoak emango zaizkie, erraza da material hori sortzea, pista horiek sortzea erraza egiten zaizue? Adibidek badaude, gazteleraz, beste hizkuntzatan mota ontako materialak existitzei, orduan da gauze, oinarri horiek hartu eta pixkat moldatzea gure ezaugarrita. Eta gero, nahorezuk aipatu duzu publikoari gustatu behartzaiola, hartzaile bat dago hor, pentsatzen dut, bizitzan gauza askotan bezala, saiatu eta akatsa egin, horrela ikasten dela, lehendabiziko esperientzia ura, gau beltzari begira 3 aste eskasian prestatu zenuten ura, nola atera zen? Oso ondo. Ekintza desberdinekin genitun, ipuin kontalarie, egun bertan 31 bertan jolasakin genitun aurrentzat, aurpegi margoketa, eskolatik laguntza jaso gendun eta beldurrak landu zituzten, gero 31an jaialdi batekin eta dantza prestatuta, beldurroiek erretzeko, eta iesgelan pasatu genitun, 2-3 egun ordu erdiko saiok zien, lehenengoa ia zingenduna xumea izan zen, ordu erdikoa, eta adin desberdin jatako jendea izan gendun, 12 urtetatik hasi eta 50 urtekoke hartu zuten parte. Eta denak oso gustuak gelditu zien, eta urtene berriro egin dugu, aurtengoa ja potologoa, hundigoa, aurten laguntza asko izan du eta atera die, baino laguntzik gabe inorretzan ateako iesgela hortatik. Pentsatzen dut, aiora lehendabiziko urte horretako hartzailek emantzi zuten feedbacka edo ikusi zenutena ez, honek akaso beto funtzionatu du, honek okerrago aurtengorako baliagarri izango zela ez, esperientzia hori, irakurketa bat egin eta materiala, ez dakit, berria sortu, egokitu edo hortik jasoko zenuten informazioa. Lehenengo azkenen proba bat izan zen, eta bigarrena nola hainbeste gustatu zitzaigun eta taldetxoare hortiken sortu zen, denbora gehiago eukideu baitare guke iesgela batzukin, lehen esan deuna, materiala beidatu, zer daun merkatu ikusi, eta orduan ideia desberdinek hartu, eta bigarrena nik ustet zentzu hortan landua izan dela. Lotura gehiago zeuken denak. Prestatu genitun jolas edo trama guztik. Eta bestea, aipagarria edo nei adierazgarria egin zaidan bestea, esan duzue, umeak bai, baina umez direnak ere bai. Nola erakartzen da? Umea ez den publiko hori, berez, esaten duzu ez, jolasak eta horrelako izena duen egitasmo batera, nola erakartzen da, edo nola animatzen da, kaso erakarri beharrik gabe jende animatuko da, nola da hori? Biz bost. Nik usteat misteriok beak badaukela olako gantxo moduko batez. Orokorren oso irakurtzalea aztan adre bai, igual misteriozko nobelak die, lehenengo irakurri eta harrapatze zaitun materiala. Orduan, misterio beak nik usteat jendea erakartzeula. Horratiken iruitza zaigu motor bat bezala dela eta hoi erabiltzea oso interesgarria dela motivazio sortzeko eta hortioken aurrea helburu eta eduki desberdinek lantzeko. Da orduan helduke bai nik ustet misterio kutsu hoi daukean gauzeta errex gertuatu daitezkela.
misterio eta zerbait berrie zala herrin. Lehenengo ies gela bai Donostin eta leku desberdinetan badaude guain formatoitako jolasak iteko aukera eta herrin bertan eokitzea doan kuriosidadeare bazan pixka lotxatu eta etorri zen, baina oso guztua atera ziren gero, así que bai. Gure artean, inork entzuten ez gaituela, olegorretan akaso ez du inork entzungo, lehen da biziko aldi hartan, albotik begira edo kalexinetik begira egon zirenetatik zenbat izan ziren, bigarrengoan parte hartzera animatu zirenak, edo ekimenarekin bat egin zutenak. Horrelakoetan izaten delako, zerbait berria dagoenean, lehenengo aldiz bazpare kanpotik begira egongo naiz, eta gero ikusten badut ondo funtzionatzen duela gerturatuko naiz. Nik usteat zoritxarraz dauken formatok, dauken akatsetako bat da publiko zabalea iristea oso zaila dela. Azkenen orduk daude, txandak daude, eta bigarrengon gertatu zana izan zan, kartelak jartzen hasi zien herrin, eta azken kartela jarri baino lehen, ja txanda guztik bukatuta zeuden. Beste egun bat erantzi behar izan genuen, beste pare bat ordukin. Ordun, lehenengo tioken gogoz gehatu zienak espero deu hor batzuk errepikatu zuten. Egongo ziela, baina zoritxarrez badakigu beste zenbait taldere geratu ziela jolasteko gogokin, baina probatu gabe. Baina ezin denea iritsi. Bueno, poliki, urratxez urratx. Akaso, ez dakit, hasieran aulantzen hasi zineten talde horretan, ez dakit, denborarekin, ekimenak eginala, lantaldea zabaldute den, edo jende animatu zeizuen horbait, esan ez, nik ere horre lagunduko dizuet, edo lagunduko nizueke, ez dakit, jolasak sortzen, edo materiala prestatzen, edo... Ni neoni adibidez, lehenengo taldetxo hortan ez neon, gero xego hasi nitzen... Eta zer izan zen, sartzea animatu zintuena edo erakarri zintuena? Egon zen momentu baten esan zenuena, nik horrego nahi dut. Bai, neire beti gustatu izan dut ezkit olako saltxak, eta bueno, nahi gehiena gustatzen zaitena da misterio historiok sortzea eta idaztea. Eta orduan pentsatu gendun, igual lagungarri izatea zeukela nire gusto hau, beste gauza batzuk itxeko. Hasi ginenak pixkat Marian eta ni izan ginen, baina gero elkartu ziren Tamara eta Aiora, eta beraie bin laguntza oso baliagarri aintzaigu, ze bakoitzak gauza desberdinak aportatzea izkio taldei, Aiorak esan duen bezala beha idaztea gustatzea, orduan dena historio batekin hasten da, orduan beha zaletasun da gaitasun handioi daukez historio zoragarrik sortze izkigula, orduan gero guri gutzako oso erresa da historioiei frogak, enigmak eta sartzea. Azkenean bada ez, elkar lan bat edo elkar osatze bat, asko eztabaidatzen duzu zentzu horretan, Aiorak ekarri dezaken lehen ideia hori gero asko eztabaidatzen da? Ez. Eske, Aiorak idazten duen guztiek pilo bat gustatzen zaigu. Bueno, lehen ideiak beti ez dian erek izaten, Askotan zuen... Igual base txiki bat jartzen du, baina gero ja beste guztie. Bai, bueno, Nagore eta Marian die oso aktibok, sortzen dituzte gauza pile bat. Eta askotan bi altzeitue gauzek, eta esate behidazozu Aiora, honekin historio bat sortu daiteken da. Igual askotan lehenengo probak die, eta proba hoikin sortzen da gero historie. Orduan, inditzeun jokutxo bakuitze, puntu diferentetatik hasi da, ariketa desberdina izan da sortzea. Bai, kasu bakoitza modu desberdin eta ez deu patroi, berdine jarraitu. Eta gero Tamara da logikan eta matematikan osona eta azkartasuna handiz okurritzen zaizkio enigmak, eta gero guko hoiei irudik eta jartzeizkieu, baino bisualki oso trebea da eta eskulanetan izugarritazko gaitasune du eta horrek asko laguntzeigu gure lan hontan. Bai, eta gero Marian, ja hasi gehala... Denak aurkezte, bai, noski. Marianek bere buru ere friki bezala... Teknologiko. Friki bezala deskribatzen batzutan bere burue, eta bueno, esan, habilidade handie dauke programa desberdinek erabiltzeko, material asko bilatzeko, bideokitzeko, irudik sortzeko, eta
Hola, Eta bakoitzek. velozidade handin itxitu, azkar. Bai. Osa, ni Marianen lan berdin eiteko, demora geixo behar izatzen, baina bueno. Aipatu dituzue bideoak, aipatu duzue teknologia, aipatu duzue internet, gaur egun esaten da, aiora, interneten ez dagoena ez dela existitzen, edo erakusten ez dela existitzen, horrazko dago ez da bidatzeko, baina zuek ere, nolabait ere sare sozialen bidez, zuen egiten duzuenaren berri emateko edo egiten duzuen hori edatzeko autua egin duzue, garrantzitsu jotzen duzue, hor egon beharra baino gehiago egiten duzuena erakusteko beharra edo garrantzitsu jotzen duzue. Bai, hor pasatu zan lehen esan den bezala sortu gendun misterio jolas kasu bat, baina da kasu potolo bat, ja elduri behi da. DBH. Da ona, orduan da. DBH-tik gora. Bai. Da material potolo bat, eta sortuta daukeu, baina ez gendekigun oso ondo jendengana nola iritsi material horrekin. Orduan, pentsatu gendun, aurrentzako misterio jolas txikigok, laburragok, gidatugok sortzea, oik PDF formaton jartzea, eta sare sozialak izan lehizkela tresna egokie, PDF hoi edo material hoi jendengana iristeko. Eta horrekin ikusi nahi gendun pixkat, ea jendek gustoko zuen edo ez, materiala, eta erabilgarri ezaien, edo ez. Gehienak irakaslek eta gurasok die materiala eskatu diguenak eta erabili duenak. Eta sare sozialak erabiltzeko helburu pixkat hortik hasi zan. Eta ze feedback jaso duzue, hor material hori erabili duten alor ezberdinetako engandik? Una, guri jaso diteun mezu positibok izan die, gustatu zaiela, baina ez dakigu gehiago nola zabaldu ez, batzutan emate igual motx gehitzen dela, o ez da gakit dan jarraitzea hitza lortzea, baina bueno, zabaldu inai deu, eta ez dakigu zein dan bide egoki horretik hasi ginen sare sozialakin. Hor ere akaso, nagore, lehen esan duguna ez, proiektu bat hasten duzunean, bizitzan zerbait hasten duzunean, saiakera egin behar da, saiakera horretatik aizki ateratzen denetik ikasi, akaso zentzu horretan ere sare sozialen edapen horretan hori izan liteke txintxako lasaken bidea? Ikasten joatea, esan nahi dut. Bai, une oro aige ikasten. Nik usten dut, bai, ikasten junbarko deu, eta gehien bat ea lortzen deun, jendeen iritzie guk sortzen deun materialakiko gustoko danez, baliagarria, gehiago itxeko edo bertan bera gelditzeko, bueno, gure asmoa da jarraitzea, ez? Ze beharran ikustet badaula eta gehiago euskerazko materiala izateko, ez da asko. Orduan, bueno, gu jarraitu ingo dugu zeate zabaltzen zaizkigun, atek itxire ingo zaizkigu, eta espero deu beste batzuke irikiko zaizkigula. Aiora, zentzu horretan pentsatzen dut, esan duzu ez, irakasleek ere eskatzen dizkizutela materialak, irakasleek material horren erabileraren inguruan atera dituzten ondoriago zuekin partekatzeak, pentsatzen dut alde batetik dagoen materiala, ez da egokitu, baina akaso, amendik abiatu da, akaso beste haure sortu daiteke, horrelako bideak ere, bidezidorra zabaltzeko balioko duela. Ideia izugarri dauzkogu. Gehiegi. Gauza da, oiei denai, forma nola emateieun desbideratu gabe, zegu gure oinarri ere ez deu galdu nahi. Orduan, idea asko dauzkeu, soporte desberdinetan, ideak izango lieke denak, baina denak die misterioa, jolasa eta euskerakin lotutakok. Bueno, beraz, orain arteko bidea egin baldin baduzu, akaso legorretan 3 asteren buruan prestatu zenuten gau beltza prestatzen ari zinetenean, akaso etzen duten pentsatuko oraingo egoera honetara iristea, akaso hemendik hilabete batzuetara berriz ere elkarrekin hitz egingo dugu eta esango diguzue, duela hilabete batzuk buruan genituenak gauzatzen ari gara. Beraz, hori ate horiek ez dauzkazu etxita. Ez. Misterioan atea beti irikita. Hori da, eta misterio ipatu duzula jora, bukatze aldera, izenaren inguruan ere galdetu nahi nizueke, txintxa jolasak txori txiki batek esan dit, badagoela izenaren atzean ere zerbait, beraz, zuei utziko dizu eta azaltzen. Bueno, azkenen historia hau dena dator parken elkartu gehalako, gure umek edade antzekok die eta elkarrekin jolasten die eta hortioken jungea gure bai alkar hobeto ezautzen.
Eta nahi gabe, parken espero ez dien harremanak sortzei eta horra hemen gure historie. Eta horrekin lotuta, pentsatzen genduen, gure oinarri horri nolabaiteko lotura zeuken izenan bat jarri beharko geniola proiektu honi, eta ikusten danez, esan diguenez, txintxa izenakin legorretan deitze omentzien kulunpioi edo zabuai. Eta hortioken etorri zitzaigun ideia, legorretan sortu dan talde bat izan da, politia izango zala, herriei behire ekinu bat itea, eta hitzoi erabiltzea. Azalpenak eman da, misterioa neurri batean behintzat argituta. Aiora Etxeberri eta Nagore Sánchez txintxa jolasak ekimeneko kidetako batzuk, esan dugu, entzulei gogoratu, Instagram sare sozialen hortxe zaudetela, txintxa jolasak erabiltzaile izenarekin, bertan egiten duzuenaren nondik norakoak ikusi eta kontsultatu daitezke. Esan dagoa, eskerrik asko, bigarren kafera horbiltzeagatik, eta hemendik hilabete batzutara, akaso, beste kontu batzuen inguruan hariko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Isila kalea bera bada zaldunik gabeko brida hau norena da zeri egin aurre nori eman bizkarra atzera ez begiratu, gaindi ezazulanda. Zigorrari, zigorkaba, zaldi emozionalak gara. Zaldunik ezean, akaso karabana. Daramagun gurdian, nordea brugoa. Zangopea daukat, ferraz ongi joa. Ekin josita daude gure asmoak zigorrari zigorkaba zaldi emozionalak gara. Eguna amaitzean, gauero trantzean, lotuko zaituzte paradisustean. Tortura goxoenen baratzean. Zaldia izan arren, zabiltzasto lanean. Zigorrari, zigorkaba, zaldi emozionalak. Hortxe gara zaldi emozionalak, Petiren kantu eder hau entzuten, baina bagoaz estudio zentraletara segituan azken ordukoaren bila, antxe oinatze Aizpuru lankidere zai duguet. Aizpuru, egunon? Kaixo, egunon entzule guztioi. Gaurkoan nabarmentzeko kontuetako bat Ukrainako gerrari lotuta beti ere dakizuenez, 1000 egun betetzen direla gaur Vladimir Putinek Ukrainan eskala handiko inbasio hori hasteko agindua eman zuenetik, eta azken egunetan nolabait izan dira mugimenduak honen bueltan. Esaterako dakizuenez, Joe Biden
kasu honetan utziko du etxe zuria, eta Donald Trump etorriko da bere atzetik. Trumpek esan du, gerra egun batetik bestera amaitzeko moduan izango dela, eta bat dirudi hori ekiditeko ero, Bidenek atzokoan iragarri zuela, irismen luzeko misileak Errusiaren aurka erabiltzeko baimena eman zuela. Gaurkoan erantzuna etorri da, Errusiaren partetik, kasu honetan, Moskuk, Vladimir Putinek arma nuklearrak erabiltzeko aukera handitu baitu doktrina nuklear berria izenekoa onartuta. Dekretu Errusiako agintarien lege dokumento jasotzen dituen webgunean kaleratu dute. Bertan, Errusiak eskubide ematen dio bere buruari arma konbentzionalen bidez jasandako eraso bati arma nuklearrekin erantzuten baldin eta eraso horrek Errusia edo Bielorrusia mehatxatzen baditu. Hala, aurreko doktrinak jasotzen zituenak, baino eraso mota gehiago ditu barne neurri. Ikusiko dugu, kasu honetan ikusten ari gara, eskalada hori, tentsioa, baina honek zer ematen duen, oraindik ere ikusteke dago luze. Bestelakoan, Valentziari lotuta eta bertan ikusita gobernua zer nolakoa den pentsa, kasu honetan, Francisco Josegan Pampons jarri duten, Espainiako lurreko armadako teniente generala Carlos Mazonek bere gobernua berritzen jarraitzeko susperraldi ekonomiko eta sozialerako presidentetzan karguan jarri baitu. Kasu honetan danaren ondotik berregitura egiteko militar bat jarri du bere buru Mazonek. 76 urte ditu eta misio ezberdinetan hartu izan du parte. Bosnia, Herzegovina, Kosovo eta Afganistan ere erretiratu dago aipatu moduan eta bera jarri du Mazonek gertaturiko guzti hori berrerekitzeko modua. Bestalde momentu honetan, Nafarroako parlamentuan Maria Txibite hitz egiten ari da Volkswagenetaz kezka handia dagoelako, dakizuenez, Alemanian 3 planta itxi eta 3.000 langile kaleratzeko aurreikuspena ditu Volkswagenek, Nafarroan horrek zer nora eragingo duen aztertzen ari dira, eta Maria Txibitek esan du ez duela espero inolako eraginik izatea horrek, Nafarroan gauzak ongi egiten ari direla, eta hori ere ez pasatzeko, inbertsio publikoak biderkatuko dituela autogintzari, dakizuenez, Nafarroan ikaragarrizko pisua du landabenek, bai planta berak, eta baita berarentzat lan egiten duten guztien inguruan. Volkswagenetaz ez ezik, Gasteizko Mercedes-Benz lantegiaz ere mintzo, enplegua bermatzeko helburuz doitze plana adostu dutelako zuzendaritzak eta sindikatuek, egunean 3 txanda ordez, 9 orduko 2 txanda egingo dituzte, beraz ikusiko dugu autogintzak kinkalarrian momentu honetan, eta ikusi beharko da estatu batuek iragarritako arantzelek zer nolako eragina duten euskal autogintzari lotuta. Hauxe beraz lagunok kontatzeko genuena. Eskerrik asko oinatze Aizpuru, hauxe azken ordua, eguerdiko 12etan, informazio gehiago hementxe naiz irratian, gu orain bagoaz txuri beltzeko tekletan murgiltzera, Maialen Teiabiderekin. La que puede, la que puede, la que puede, la que puede, la que Todas las Barbies de este que se quedan. Todas las discos mueren por verme tirando poderes. Saben que les meto, me tienen respeto y esqueres. Entre se prenden, no me sorprende la que puede. Hago que suene, hago los deberes. Maialen Teiabide, egunon. Martxa daukagun gaurkoan, gu barrezka hasi gara, zu hemen, agian txuribeltzeko tekletan hain oikoak ez diren doinuekin. Hori da, uste ez dutela inoiz ekarri orain arte olako zerbait, eta egia da ez dutela ekartzen genero urbanoa delako soilik, baizik eta impactu berezi txuauki duelako interneten batez ere, eta gainera eskala internazionalean. Orduan, gaurkoan Tiny Desk kontzertuetan bere biziko arrakasta izan duen saio batetaz, jardu nahi dizuet, Katriel eta Paco Amorosoren kontzertua, zehazki agian batzuk ja ikusi dezute, edo ezagutzen dezute, 13,4 milioi bisita ditu honez gero, eta igotzen doa, hilabete besterik ez dauka bideo honek, hilabete pasatxo, eta hasieratik izan zuen izugarrizko arrakasta. Esan behar da, Latinoamerikako ikuslegoa beti dela oso fidela bere artistekiko eta oso kopurutxua ere, bai. Oso kopuru handikoa. Horrek ere eragina du, baina lehen da bizi, zer da Tiny Desk? Programazo bat. Zuek badakizute zer den Tiny Desk? Bai, nik ez.
programazat eta formato bat ere bai ez? Bai. Formato oso interesgarria. NPR estatu batuar irratiko egitasmo bada, MTV Unplugged zenaren testigo hartu duena. Gogoratzen ez dute MTV Unplugged? Hori bai. Hori bai, bada, horren berdina, baina telebistan izan beharrean, YouTubeen. Berez, irratian eta gero, YouTubeen. Bai, hori da, bai. Eta gainera hori lehen da bizi egiten da irrati bateko redakzioan. All Songs Consider irratsaio musikalaren aurkezle den Bob Boylan, da pixkat Marveleko superheroi bat, hau Bob Boylan. Bob Boyle. Alo Peter Parker. Baina, bueno, Bob Boylanen ideia izan zen, broma giroan esan da, artistek bere mailan inberko zituztela kontzertuak. Eta, bueno, broma pixkat egia bilakatu zen. Eta asistian 2008an lehenengo kontzertuarekin, pixkat indie rock, eta hain ezagunak etzien artistak batuz, eta literalki bere mai inguruan egiten dira kontzertu hauek, grabatzen dira zuzeneko toma baten, ez dago mozketarik eta horrelakorik, gutxi gora 20 minutu irauten dute, ez, gehiago gutxiago, eta ja eundak hain dituzte honezkero, gainera urteak joan ala ikus daitezke geroz eta gehiago daudela, urtetik urtena. Eta orain gutxi gora bera, hilabetean 4-5 kaleratzen dituzte, hilabete luzeenetan 6. Beraz, idea bat egite aldera eta irudi egite aldera. Guk bigarren kafean elkarrezketa akustikoak egiten dira. Baina, esan nahi dut, izango litzateke formatu hori hor taldea jartzen da, eta taldea bere instrumentua jartzen ditu, edo maiaren bueltako kontzeptu hori da, maiaren bueltan hemen gu gauden bezala orain jartzen dira instrumentu gutxi batzuekin, edo bateria bajarri liteke. Bai, bateria, pianoa, teklatuak... Argitze aldera, Izatez, hola, brometan eta ez brometan, hainbat musikarik esan digute. Euskal Tiny Desk eta... Hori da, bai, hortik dijoa pixka. Bai, eta badago gauza bat, bereziki aman komunean daukaguna, Tiny Deskek eta bigarren kafeak. Musikarien kalitatea izan ziteken, baina ez, hemen zuzenekoan egiten da, izan ziteken, baina ez, da, estudioa dagoela, gauzaz beteta, eta gauzak txukun edukitza gustatzen zaion batentzat, ames gaizto bat dela. Zeratzo, ikusten nuen Twitterren norbaitek esaten zuen, Tiny Desk bat ikusten dudan bakoitzean, nola antolatzen nahi zen, nola hasten nahi zen buruan antolatzen, arratzen agertzen diren liburu eta disko guzti horiek, eta nola bilatu nahi dudan formula denak txukun jartzeko eta zorain dauden bezala, eta guk ere hemen liburuak hortxe, apal horietan liburu pia bat dauzkagu, eta ez dago ordeniko oraingoz, baina horrek xarma ematen du. Hori bizia ematen dio, bizirik da zerbait da, ez? Jendea ibiltzen den zerbait, Bob Boylanek bere maila jartzen du horren zerbitzura, eta, entzakit, niri, orain entzuten nahi gana, izan zen ikustet, entzun nun lehenengo Tiny Deska, pila bat gustatzen zait, Tank and the Bangas, izan zen 2017ko txapelketako irabazleak. Kontzertua ez gain ere urtero, txapelketa bat egiten dute talde ez ezagunen artean, eta hasieran orkestu zian oso gutxi, baina orain 600 talde, eta horrela aurkezten zaizkie. Eta espazio horretan? Ez, hau da online bakarrik eta irabazleak dauka aukera kontzertuan bateko Tiny Desk formatuan, baina adibidez hauen antzuten egian hauek, irabazi zuten 2017ko edizioa, egin zuten euren kontzertua eta ordutik egia esan euren fama eta arrakasta eta ez dakit, talde bezala bitzirauteko gaitasuna asko areagotu da. Badago Tiny Desken barruan ere gero, pixkat frikismo teknikora joan da ere, grabatzeko modu bat, eta horren inguruan tutorial pilo bat daude, baina oinarrian ahotsen grabazioan esaterako Newman KMR-80 bat mikrofono erabiltzen da, mikrofono direkzional bada, ikusentzunezkoan asko erabiltzen den mikrofonoa, orokorrean pertigistek eta zinean erabiltzen duten mikroaren antzekoa, mikrorek du modeloaren arabera oso angulo txikian harrapatzen duela soinua, kainoia deitzen zaio horregatik ez, eta orduan izan daiteke 30 graduko anguloan harrapatzen duen zerbait, oso diskriminatorioa da, orduan ahotxera enfokatuta hartuko du, hau oso modu naturalean, ze distantzia desentera dago mikroa, normalean graben presentzia gutxiago, eta hor geroko historiak, baina gainontzeko instrumentuak gutxiago hartzen ditu, eta horre
Ni askotan figatu izan naiz, ez dugu inoiz bigarren kafean autu hori egin, beste mikrofono eta beste sistema batzukin grabatzen dugu. Eta aldakorra izango da, fijatzen bazarete bigarren kafeko akustikoen bideoetan, batzuetan kondensadore mikrofonoekin, Piskat experimentatzen baita ere. 414 akajearekin, edo 440 bat Sennheiser superkardidearekin, hor ere probak egiten joan gara, eta gero egia da ahotsaren arabera, edo formatuaren arabera, mikro batzuk eta besteak baino egokiagoak direla, baino badago oso bilatua den Tiny Desk How to Record bilaketa hori Googleen eta jende asko fijatzen da, oso sonido ona lortzen dute. Hori da bai, eta bereizgarria, osozuk badakizu Tiny Desk eta izalen zuten, oso nasketa gutxi dauka, oso natural dago. Hori da, oso natural dago, eta hori baitare da musikariei bertan parte hartzen duten artistei exigitzen zaien maila minimo hori, ez? Zuzeneko ona eukitzea medio gutxiekin da alik eta akustikoena izan dadila. Sona dezala ere bertara, ez da lekura. Hori da, bai, ez da gongo ediziorik geroago. Baina, bueno, artista bai ez ezagun da bai ezagunak pasatu dira, pues ez dakit, Mark Miller, ja hiltzela dela ikusi den gehien ikusi den kontzertuetako bat, Dua Lipa, adibidez bigarren aldiz joan da orain dela gutxi, bastante sin más. Eta adibidez, pues, euren herrialdetan ezagunak dian, baina gero internazionalki hain ezagunak ez ziren, pues, Catriel eta Paco Amoroso. Pues, peta hoin dute, biralak bilakatu dira, eta pues, lehenengo jakin berko dugu nortzun dian bi hauek, eta zergatik lortu duten hainbesteko arrakasta. Izazteko ez genekin, ez da nola esaten zen Catriel ze idazten da C-A-Zazpi R-I-L, eta esan du... Ez ditugu ezagutzen, ez dakigu nola ahoskatu euren izena. Cuando ella baila, se le ve debajo esa minifalda. Quiero ver que rebote, dum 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 bye, dum y rompe, dum dum bye. Hoy te voy a hacer llorar. Si ella me mata no voy para el gulag. Hoy te voy a comer aunque sea gula. Ese culo es imposible disimular. Voy a abrir la caja bombonera. Ella no prendió y me puso a volar. La noche como vos es espectacular. Ya no importa dónde, no importa el lugar. Y no voy a usar los condones. Baby. Vale, disclaimer. Letrakin ados nago ez, inola ere, vale? Osea, hori aurretik junda dira, nik musikan zitzen ingo. Vale? Eske, lehenengo aldiz entzun unian hau pixkat pasatu zitzaiten nien plan, zer? Osea, ez, letra, bueno, hor dago, jazta. Musika, vale? Musika bakarrik entzungo dugu. Baita ere, bastante, osea, etzitate bain bertan, kometa jalei bat ikusten, ni reggaetoia besten da dantzatzen hemen. Baina, bueno, ez da berriro gertauko denbora askoan, seguruenik. Edo akaso bai, ez dakigu. Akaso bai, ez dakigu. Ikasturtean behin. Edo bi ikasturtean behin. Baina, bueno, lehenengotan, inortzu dira bi pertsona hauek. Pues, iaia nahiak ematen dute, baina ez, Catriel Guerreiro eta Ulises Guerriero. Epa! Bai? Oso gertu, Guerreiro eta Guerriero. Bai, Paco Amoroso dena. Buenos Aireseko bi musikari dira, 83an jaiotakoak. 6 urtetatik daude eskolan elkarrekin, lagunak dia, beti danik. Eta elkarrekin ikasi dute beti, eta proiektuak, naiz eta bakarkako proiektuak dituzten, pues elkarrekin ere egin dituzte proiektu, pues adibidez azkeneko hau. Hori, musika ikasitakoak dia biak kontserbatorioan, eta 2010an Astor izeneko rock progresibo talde bat zuten, da esatez, ostras, pixkatu ruti jundia, ez? Eurek esaten dute hainbat elkarrizketetan, que la plata es la plata, eta rock progresiboak ez du platarik ematen, eta ordea popak bai. Han egin behar da, hemen. Hori da, eta... Ezagutzen ditugu horrelakoak hemen ere bai. Eta musika ona egiten duten bitartean, edo egiteko gai baldin badira behintzat, pues diruare irabazi nahi dute. Eta hortan daude. Plata irabazten. Ez dago gehiago. Ez dakit, diskoa kaleratu zuten, Baino Maria deitzen den disko hau kaleratu zuten urtearen hasieran, uste dut martxoan, eta pues, Tiny Desk kontzertuari esker biralak egin dira, oso ezagunak egin dira, eta orain txoko guztitan topatu ditzazkezue elkarrizketak, eta egia da adibidez ikusi detela zuzeneko kontzertuaren bideoa,
hainbat bideo, eta ostras, ondo dago, Osa, ni ez naiz elektronikazalea, orokorrean, esango nuke, baina, ostras, horrela inda, jungo nintzateke, kontzertu ikustera, sinceramente, Osa, ni ez izan da gauza hauen zalea bereziki. Orduan, ez dakit. Naiz eta kritikarekin entzuten dituten, eta onartu berdet kritikarekin entzuten ditutela, gomendagarriak iruditzen zaizkit. Horre erabilera, ez da? Elektronikan nola bai, azkenen oso ere muzagala da, baina ondo... Eta batez ere, nola lotzen duten, ikusten da asko dakitela. Eta ez dutela edozer egiten, eta egiten duten dana oso aukeratua dela. Eta horraitik izan dute arrakasta berezia, nik uste taini desken ere bai. Guazen entzutera, hauxe, Dunbai, ea zer da nau. Se le ve debajo esa minifalda. Quiero ver que rebote. Dunbai, y rompe. Dunbai. Ze estilo dago? Hombre, hor, reggaetoiaren patroia bintzat badago tunketun gori, baina ez da egit... Ez da reggaetoia. Punk. Bossa nova. Salsa izango. Ez, samba. Samba. Samba bat. Biakatu dute reggaetoi bat samba batean. Eta arreglo hau edanak zortzaizkio taldeari, batez ere Javier Burin teklistari, dala izugarri ona, batez dana esan behar da. Eta formatuan hortain idesken daude. Teklatua, bateria, basua, digamos, samplerrak botatzen dituen neska bat eta perkusio txikia eramaten duena, bi abeslari batak gitarra jotzen duena, bi korista eta 3 haize. Osea, ez dia gutxi. Ez dia gutxi, bai. Bi haizeak perkusionista kongekin eta 3 haizeak, hoiek dia zuzenerako espreski batu dianak, baina, bueno, berez taldea gainontzekoa dira. Eta detai asko daude bisualki baita ere, argentinarrak dianak bisarekin doaz kamisetan, pixka eta azpimarratzeko zenbat kostatzen zaion Hego Amerikar bati estatu batuetan sartzea. Eta daude hor detaile asko Maradonaren kamiseta bat, eta bar, baina bueno, azpimarratzeko gauzako la musikalki. Neri iruditzen zait izugarri polita, izugarri ona, zelako konektatuta dauden neuren artean, da zelako smooth doan dana. Transizio danak, dinamika danak, super koesioa dago taldearen artean, da nabaritzen da asko, pila bat jotzen dutela elkarrekin, eta arregloa ona bilakatzen du, hobeagoa bilakatzen du. Goazen entzutera El Único lehenengo zatitxoa, ez dela oso luzea, eta ea esaten diazuen zer estilo den, zenik hemen zalantzak azkatu, baina bueno, nere ideia badukat. City, ya aterricé. Quiero comer tu culito que hoy no desayuné. Voy a agarrarte ver tu tatuaje del cuello, ese es tu sello. Vine solo para verte, quiero mi premio. Hace 10 horas que estoy en la city, pero ya voy olvidándote. Ya cancelaste 2 Didi y tus amigos llamándote. Son nice, ok, te veo después pa' darte again. Ze estilo dela zango zenukete? Ez dio tankera oso garbirik hartu. Baten nuke esango, ez dakit. Nik lofi dela esango nuke. Zati bat, osea, batez ere bukaeran entzuten den zatitxoan, nik lofi dela esango nuke. Batez ere, ahotsak kenduz gero, lofia entzuten da oso nabarmen. Arregloa do produkzioa, bai da lofia. Lofia, bai. Eta kontuan hau dela, kontzertuko bigarren abestia, osea, samba batekin hasi gea, eta lofi batera pasatu gea. Ez dizuek gogorarazten aurrek urtean edo aurrekoan ez gogoratzen. Komentatu nizuen superduo batetaz estatu batu erra. Anderson Paak eta Bruno Mars. Hori da, behaien arteko dinamika inkluso ahotsak. Paoko Amorosoren ahotsa da haize pila baduena, beste orde askoz ere lirikoagoa bestakoan. Piskat behaien dinamika imitatzen daude, extravagantzia hori estenan, made in Argentina, dana esan berda. Neri beste gustatzen zaizkit Anderson Paak eta Bruno Mars eta hau ez zait gustatzen, orduan egiten zait zaila esatea nek esate dinamika, euren arteko dinamika. Entzun dezagun bigarren zatitxoa. Tengo una jugando conmigo.
Tatuaje en el cuello, sí. El pelo negro, sí. De silicona, sí. Se vieron anoche, sí. We've been fucking dancing, girl. Tú por la noche, yo por el día. ¿Quién lo diría? Yo acá pensando que eres luz. Zertan bilakatu da lofi hau? Zertan bilakatu da? Pixkat funkeroagoa da, ez? Funkeroagoa For on the Floor, dance musika bilakatu da. Dance musika bilakatu da. Osea, hor bomboa. Hora dituzu, For on the Floor. lau golpeak ematen direlako. Bai, hori da. Ez nuen inoiz entzun izen hori. Bai, For on the Floor, osea da hori, dance estiloan, lau kolpeak ematen diala, bomboan, eta pasatu gara lofi batetik, dance estilora, eta adibidez, hemen daude detailetxo batzuk, diala transizioak, nola, justu hor, break hortan, ez da bateriaren breaka bakarrik, osea, dia kongak zati bat, bateria gero, eta gero kolpea azkenian danek. Osea, dia detailetxo txikiak, albidetzen dutenak abesti batek arku dinamikoa eukitze, osea, gora eta bera doa, ez dakizer, gauza bedanak, normalean diskoetan, batez ere pop elektroniko diskoetan, dana hain konprimituta datorren hortan, ez dago dinamikarik, ez dago forte egunerik, suabe egunerik, ez dago. Eta ordea zuzeneko baten horrelako gauzak ahalbidetzea arregloan bitartez, osea, sofistikazio puntu bat ematen dio. Eta orain, spoilerra egin dezuna, Inigo, entzun dezagun zer datorren orain. Jarraitzen dura. Arkatu? Zer da hau? Bai, gainera, ez da bakarrik soloa ejekutatzeko, ez da, lenguajea, notak, ze grufa dagoen hori jotzerako orduan. Ze nota horietan barrena edo, bueno, koloreietan entzun ditzak ez du soloak. Hizkuntza. Baina gero nola dagoen dena taldearekin enpastatuta, ze grufazo ematen ari den. Bai. Bueno, ze grufazo dagoen atzean eta solo horrek nola mantentzen duen. Doaz super estu tempoan, doaz super ondo. Eta entzuten den gitarra elektrikoa da Catriel, bera gitarrista dela. Eta dago soloa eta solia. Bi gauzak eta tonu aldaketak ere daude, osea, super aberatsa da, super sofistikatu da, eta lofizan zerbait bilakatu dela dance, da bukaran da jazz funk bat, kriston solazoakin almaz puro estilo txik korea, ez baina, tio, da nahiteko gaizete, tio, que cabrones, osea, bai, eta horretik, osea, benetan zatizuet, nik musika hau entzuten den normalian, ez, horrela aurkezten diazu, pues aurrera. Osea, benetan aurrera, neregatik bai. Maialen Teiabideren onarpen zigilua bai. darama Catriel eta Paco Amorosoren honek. Bai. Entzun dezagun mi deseo. Ea zer den hau? Hau erresa da nik uste jakiteko zer den. Hau txaloa. Oso ondo, jo. De Japón a Buenos Aires, lo más loco. Esto que me pasa muy fuerte. Hau bai da bosa bat. Hau bai da bosa, no. Bai hori ja usaintzen ari zen bosa. Banekin bazetorrela, banekin. Zer 70s, efektu guztiak. Hau super polita, super lasaia, letra ere polita da, egia san. Igual ez denbora guztian, baina... Eskapatzen zai ez zerbait. Bai, noiz benka, bai. Baina oso abesti lasaia da. Hau ez da Baino Maria diskokoa, hau da Paco Amorosoren lan batekoa, orain 2008koa uste dut abestitako bat. Eta naiz eta orain igual ez digun emango denbora zehazkia aztertzeko eta idana. Badago zatitxo bat, orain ez dugu entzungo, daude kolpe batzuk aizdenak, kontra egiten dutenak eta lotzen dutela super ondo urrengo abestiarekin, ez dute mozten, lotzen dute abesti bat urrengoarekin. Eta dia olako detaileak, olako gauzatxoak arregloan esaten dezuna.
ze pilau. Osea, aizteat, berez abestia, justu entzentzen duguna, justu detai horiek berez ez daude abesti originalean, baina urrengo abestiarekin lotzeko kohesio handia ematen dio. Ze urrengo abestia da Bad Beach, eta ea ezagun egite zaizuen baxu linea. Okay. Hemen daude bi omenaldi. Bat oso nabarmena. Are you Michael Jackson? Hori da. Bat da Michael Jackson. Nik goratu dit, nola zen, giropa? Giropa. James Brown, ez da hori. Entzun dezagun I Wish. Hor dagoela 10. kortetxoa. Stevie Wonder. Baxu linea berdin atonua eta dana esango nuke. Uste da, omenaldia, sample bada, Bai, bueno, kontua da gero euren abestiak beste bide bat jarraitzen du, eta hori dana eta desente aldatzen da, orduan, pues bueno, nik esango nuke omenalditxoa dela gehiago, oza, bestia eraikitzeko modua dela, pues hori, Stevie Wonderren linea mitiko hau hartuz. Eta beste hori, Michael Jackson abesteko moduagatik eta hori dana, oza, dia hor bi omenaldi funk, oza, hau bai dela euneko un funk bat, eta entzun ezagun, popizar batengan ohikoa ez den hau. Hau Catriel da, jotzen. Azkenik, entzun dezagun, kontzertuko azkeneko abestiko bukaera, la que puederen bukaera, ze ospera den hau zuen, zazenik ezakitze estilo den hau. Una motosierra, cocina de piedra, utilo chufán. Música perra, mira la tierra, cotiza como soja. Estoy como Mary, como Tini, como Lelo, estoy high. Si digo verdad, me van a limpiar como Natasha High. Esto suena fatal, tocaron el escape. Esto no es Japón, pero me tomo un saque. Puta salpicaron, puede con leche salpícalo, hasta que no quede oxígeno. Zer rollo da? Haunik... Bai, ziur? Ez da reggaetoi baino, netzako ritmo latino bat oso azkar jota. Hori da, bai. Zein da ritmo latino lau... Merengue. Pentsatu nun, baina merengue azkar bat edo. A ber, nik uste dabiltzala, funkian, jazzean, momentoz da nola soulitik pixka gertu, bosa egin dute... Txoin, bukaera, entzun dezagun, bukaera. Guazen entzutera zetitxo, mesedez. Osa, bai da reggaetoi bat superrazkar, baina entzun dezagun bukaera. Akonpasa hemen, nola da? Free jazz. Estilo libre. Pues horrela bukatzen da kontzertua, eta esatezu, rock progresibo rolloak hemen bukaeran kolpea raro hauekin, eta akorde tensuekin, eta ilunekin, eta... Danari tiketa jarri barrik ez dago, Mailen. Ez. Estilo libre. Bai, pues nahezuna, baina, iruditzen zait oso meritorioa behaien partetik. Eta hemen, pues nire hausnarketa txikia. Oso deigarria da, eta morru pixkat ere ematen dit, nola hainbesteko aberastasun eta konplexutasuna erakusten duen musikak interneten arrakasta handia izatea. Baina gero, artista horiek jakitea, konplexutasun hori ez dela bidea, dirua ematen duena, bestea dela. Eta hala da, baina ezin daukatu jendeari musika konplexua gustatzen zaionik, ze bestela zituzten 13 milioi bisitokiko. Beraz agian, jendeari eman egin behar zaio eta ohitzen joan daitezela? Zuek ze uste ez duen? A ber, txain, galdetu berriro azkeneko hori? Osea, zuen iritziz jendeari konplexutasuna eman behar zaio? Bai, baino... musikan. Bai, baino ezi egin behar da. A ber, hau, lapurtu egingo diot
Horrekin bigarren ados nago kafean gonbidatua izan den pertsona bati, baina berak beti esaten du, zuk ume bati egunero urte baten zehar, egunero ketxupa ematen badiozu, eta bapatean egun batean tomate naturala etxean egindako ematen badiozu, ez dizu hartuko. Ja. Baina, zergatik, urte guztian zehar ketxupa eman diozuleko. Hortxe hausnarketa, beste batean igual heldu beharko diogu sakonago. Maialen Tellabide, mila esker! Ez horreitik. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Goiuri, zuzematetan pentsatzen duzu Erromatar Imperioan. Pentsatu dut, idatzi egingo dut, ze badakit, ze galderakin hasiko dan sekzio hau. Pentsatu dut, Ez da imprevisible izango lankide inigo. Ez, eta gero baina, ez, gidoia ikusita, eta Erromatar Imperioa, gainera, ez, beste zer esango, baina pentsatu dut, ziur, kaldera honekin hasiko dela sekzio hau, eta egia, beraz, banoa loteria erostera, ze torkizuna aurre ikusten ari naiz. Bai, aixe. Baina, erantzun, Maia. Zenbatetan pentsatzen duzu, astean, zehar? Ez, barkatu, astean zehar ez. Zure bizitzan, erromatar... Zemaiztasunarekin pentsatzen duzu Erromatar Imperioan. San Agustine erakutzi berdanin, egunero. Egunero hortxe, Erromatar Imperioan. Orain, zure bizitzako momentu honetan, egunero. Bai. Egunero, erozein ordutan, buru belarri hortxe. Erromatar... Gure teoriak lur joat hozti, no? Zergatik? Teoria honek izatezulako gizonezko gehiago pentsatzen genuela Erromatar Imperioan, eta hor bat zegoen. Zeinek esan ban hori? Bai, badago teoria bat... Zientifikoa, Zientifikoa. TikTokeko zientifikoek. Hasi izan dena, neska emakume batek, estatuar batek galdetu ziolako bere senarrari, eazen batetan, pentsatzen zuen Erromatar Imperioan, zebeak zeukan sentsazioa bere senarrak asko hitz egiten zuela Erromatar Imperioaz. Eta orduan, neska horrek gero, bere jarraitzaile esaten ziren, eta galdetu zuen bikotei, baita, zuen senarrei, zenbatero pentsatzen duten. Eta orduan, viralizatu egin zen, eta, ikusita, lagin oso zabal bat aztertuta, gizonek oso maiz pentsatzen dute, maiztasun handiarekin pentsatzen dute Erromatar Imperioan. Eta orduan gero hor garatu zen beste azpikerketa bat zer ote den emakumeontzako Erromatar Imperioa. Gure Erromatar Imperioa zer ote den, zertan pentsatzen dugu maiztasun handiz, baina bai, antzadenez, gizonek asko pentsatzen dute Erromatar Imperioan. Baina, Erromatar Imperisuk gauza asko barne hartzen dauz, zer gladiadoritan, ero legik, ero esklabuk, ero... Denetarik, klaro, esan dit, lagina oso zabalezen, orduan batzuk esaten zuten, batzuk asko pentsatzen dute, Gladiator bere pelikula gustuko nadalako, baina beste batzuk pentsatzen zuten, errepideak eta nola egin zituzten, eta bat ingenieria dela, eta orduan horrek ekartzen diola burura egunero lanean, Erromatar Imperioko errepideak, beste batek demokrazia. Egia esan, nik geho ikusten naiz, gizonezko multzo horretan, Erromatar Imperioan, hainbeste... Hombre, azte santutan bebai gexaua, pelikulakin eta... Azte santutan, nik etxean telebista espaldi ez daugat, orduan influenzia hori da benur garai baten, gurasoen etxen bizi nintzanen, eta jatzei pasatzen urte askotan. Ja, ero la vida de Brian... Ja, oiek, ez, ja. Ez dakit, baina... Kuriosoa da behintzate. Hola, estadistika errez bat eginda eta gehiagik sakondu gabe, gizonezko askoz gehiago pentsatzen omen dugu Erromatar Imperioan emakumezkoek bai.
Arrapasan. Bai, Arrapasan. bai. Hau besti joan hemen. Bueno. Ze gauzak, eta hau guztia zergatik, San Agustinen inguran hitz egin behar dugulako. Eta nik, unibertsitatean, fentsa, opusen ikasita, San Agustin zan, filosofo fetitxea, osea, gure irakasleantzako zan, San Agustin, ez dut ezer gogoratzen. Baina, badakit gidoia bazten dela, holaxe, erromatar imperioaren gainbehera, eta hortik aurrera San Agustinekin hasiko garela. Hauxe guztia, entzuleo, hauxe izan lotura. Itzazpertuan pasa ditugun 4 minutu hauek, bueno, a ber, gauzat esango dizut, Goiuri, guk ikasiko dugu San Agustinen inguruan, eta Maia Beitiak ikasi du TikTokeko zientzialarien erromatar imperioaren hausnarketen inguruan. Da dena jakituria, azken finean. Bai. Honek prestatuko zaitu zure ikasleekin askotan konversazio hola pixkat azalekoagoak edo mundanoagoak, lurtierragoak izateko. Ez dut TikTok bir olako konversazio mundanuk egitxeko ikaslekin. Bere eskube bai, barot. Baina, eskertzen da, olako datuk eta ez da zinuz sobra. Askotan hitz egiten dugu saio honetan horrelako gauza txolinetaz edo besterik gabekoetaz. Beti ezin dugulako egon hizketan Palestinako genozidioaz, arresi naturalak eta hoiek laborantzan duten ondorio ez. Bikingoek gurean utzi zuten eragin toponimikoaz. Hori ba, noizuean behin hitz egin behar dugu erromatar imperioaz, hitz egin behar dugu oportora joaten balin bazara zure bikotekidearekin harremana amaitu egingo dela. Bai. Hori ere, baina hori zientifikoa da ere, bai. Bai. Hori ere. Zientifikoa da, empirikoa edo. Bai. Diote batzuk. Eta oporto arte junbaik dendan oporto erositxe, ero tabernan oporto eranda, ze probabilidadera hor? Ez, horrez dago arazorik. Oportunidade gutxiago dazkaz. Eskerrik asko entzuleok. Txalo zaparra niretzat. Zer zioen San Agustinek? San Agustinek, San Agustinek sofisten eszeptizismoa gainditu zuen. Da punto, eta listo. Hori ikusi dut gidoian, Goiuri. Hau da, apunteak pasatzen zizkizuenan eskolan edo unibertsitatean, eta norbait egin du eskema bat, eta utzi ditu olako esaldi solteak, ezak ikusten zen esaldia esatzen dau, nundi garatzen dut. Horrekatarako daukagu, gure filosofi irakaslea gurekin. Baieztapen hauek edo gai hauek garatzeko behar bezala. Erlatibismo edo eszeptizismoa esan duzu? Nik eszeptizismoa, zoria bigarren puntua Goiuri. Erlatibismoa lehenengoa. Ez du balio, lehenengo lerro bakarrik irakurtzeak, Ez. Aldera zen. Bizka bilur remotesta zuez, San Agustin lehen da den zu, eta baulako jiji jaja zigaz, da, klaro, onderrepentin dator tostoi bat. Dator zaplastiko bat, ola. Bai. Eskua zeharka, ola, Goiuri goiti bera, dama! Matala zurreku. Saiatuko gara. Bai. Otoi gure alde. Maia Beitia. Pres gaude, San Agustin. Bai. Argiztatuko zaituztet. Yeah. Bueno, simple go. Venga. Pasan aztin sofista, aurreratxua sofistan ingurun engenune berba, eta sofistan erlatibismo ingurun, ez, eszeptizismoa iburuz ez genuen, erlatibismoa iburuz bai, eta hor zelan Josek horren aldeko, aldarri bat etxen da ben. Eta gaur, sofistak barriroik hartute, da batetik erlatibismo eta bestetik eszeptizismo, ezagutzan ingurun eszeptiku, zin ia egi bat ezautzea aia alginean. Eta sofistak esate den, ez. Egi bat egongo bazan be, ezingo genunela ezautu, eta ezautu ezko bezingo genunela komunika, hori gorgiasek esate ban. Eta, San Agustinek hori dena superatzen dau. Toma! Eta zelan superatzen da, batetik erlatibu zer da, ez? Ez da pertsona bat holan definitivamente alturana ero txikixerana izangora dana, segun zeineaz dan, izangora altu ero txikixe. Ja, baina San Agustinek esaten dau. Pertsona bardinantzako ezin je altu eta txikixe aldabatea izan. Hori ere ez da baidagarria. Inigo nitzako, ni inigontzako txikixenaz. Eta 5 urteko ume batentzako altinaz. Ni inigontzako ezinaz izan txikixe eta handixe aldabatea. Hori egia da. Bueno. A ver. Nik inigo ikusten dut maitagarri eta gorrotagarri aldi beren. Gero baraz, holan gauza naztalaik esenak, ez? Baina, baraz gauza batzuk, Kiston zaplastiko bandito, nek, Ni hemen paketxun etorren da. Bai. Bueno, etzen txantxarra. Ona ere ez. Bueno,
erlatibismoa gainditu behar da, baina... Bai, ez baino egia da, inogorentzat maila txikia balin bada ez, inogorentzat maila ezin da altua izan. Hori da. Bai. Hori da. Eta ero estetizismo ingurun, hone sofistak esate bena, ez? Ezin gazixe ezautzeaia, eta berak esaten dau. Bueno, argi barakazu ezin zazela ixe ezautzeaia, ja, zoze barakizu. Bai, bale. Eta orduan ja, gainetik ezautze horretan utz etxen baro ez gaz aiatea ezautzea aiaten, ja, bagaz. Zifai hor zoom hor latinez. Beraz hor, badago San Agustinengan, olako puntu pragmatikoago bat, edo, venga, hau ezin datau badide, baina gero fedea dator. Pragmatismo no, sino... Ez da inola esaten dan fedea, eta ez da latina baino. Bai, dena ondo bainoen jainkoa sartuko izuet hemen. Bai, azkenin berak, Rixan birde, lehenengo enbirde bizkatu lertu beran bizitsi bebaiz. San Agustin esaten dugunin emoten dause erdiarunero jaso zanela, eta hor ja monjikin egon zanela bizitzen. Ez, erromatar imperizu jausten eguala jaso zan Afrikako iparraldin. Orduan, beraz batea esan goro guazi zanela erdiaru, ez? Garen atxeta gero, erdiaru de kristautasunin isu demaseko pixu eukiban. Baina, ondikan ez da erdiaru, hori batetik. Eta gero, ondarrun esaten duen morun, bizitza guzti pindipandan pasaban. Errepikatori bezez? Pindipandan. Pindipandan pasaban. Ama kristauzan, baina bera paganu. Eta gero orduan ibilizan, zelan esan, erle baten morun lorez lore. Bai pentsamondle aldetik, eta bai karnalki bai. Alegia, larroa jozula, untxian moduen. Bai, eta beran parrandak eta botako ban, da beran gauzak, eta gero jabarriroik kristautasuna huelta emanin, pekatu ningurun eta asko pentsaban, eske asko ikixen. Ez da, inoiz konbentutik urten baiko santo bat, beran irudimenin, ez? Mundu ez da bela zautute, beran irudimenin zerre horitzen da ben, horren arabera, ez. Honek oso ondo egisen, zer zan pekatu. Eta orduan, salvazioi eta askatasunan ingurun eta hausnartza emotzan. Ondo da, porque niri San Agustin eta zitzegin zidan irakaslea paisa zan. Bai. Eta ark horrez gain beste asignaturaren batean amodioaz eta usturetaz eta hitz egiten zigun, eta guk pentsatzen, hombre, hau, oso empirikoa, ez da. Hori da. San Agustin bazan? Oso. Ados? Bai. Hau, eski? Bai, eta ordun berak esaten dau, hoxe ez, egi bat nahi ban topa. Osa, mundu nahi ban ezautu, baina gregok arrazionaltasunaz etxebena, berantzako arrazionaltasunez eta nahiku. Ze jangoiku birde, jangoiku ontzungun esaten genune, ku de kalidad. Eta jangoiko baik, hori, ez dakia ondo gabizen ala ez. Eta lehengoko egixe topaten da benara, hoxe, bani espanaz iseta jaten, oza, faiaten baro, baina ja banaz. Ez, horrek, zozelako helduleku bat emotezta, ziurtasunan ingurun. Eta ero besteako, baina jangoiku bikorot. Hemen zifai hor zun, esan birde gero, Descartesek hartu banela, Descartek, ondo hauskatu ezkio. Descartes. Bai. Eta kogito ergozun, kopipega hainban. Logika bardine da, eta San Agustinek huts egiten badut, naiz esaten da bena, Descartek izan ban, pentsaten badut. Zifaior sumori da, zera San Agustinek esandakoa, baina Descarten kogito ergozumen pareko... Bai. Filosofiaren historia behatzen baro, un filosofo izena kopipe gaina be, baina batzutan gaina oso modo deskarau. Endogamia intelektuala, eta batzutan igual hasta literario, oza, literala ere bai. Ados. Filosofoak. Eta... Lehen esan dezu parranden, aino filosofoak ere nahiko parrandazale fama daukate, ez? Daukate. Daukate? Ez da. Ni bakarreta iztetxela ixe. Batez ere parranda baten biara munean ez da gizu ezer, bezperan pasadanan inguruan, alpro jau. Estrategia. Baina, ez dago, Nietzschek etzun parrandan inguruan... Dioniso. Aiakoaz. Eta lotuko du, con discípulos de Dionisios dela rock talde ezagun bat. Bai. Bueno, hori... Zupak izu zehose,
lau erreferentziekin hemen itxurak egiten. Sonatzen dit, nahietenak sonatzen dit. Nitxik esatezun zerbait parrandaren inguruan da horrekin ja, tira. Bueno, San Agustin epe hoxe, jakingo ban, parrandei buruz zertxu. Baina, ja dabil, egixan bile eta kristautasunan defensa sutzu etxen. Eta greguk, arrazoimen utzaz, ja, nahiku ben mundu ezautzeko, eta honek esaten dau, jangoiku misteixo bata. Osa, milagro bat izan zen da mundu misteixure arrazoimenaz bakarrik ezin jou. Gauzat izen morun ulertu. Birdo hor, magixi misteixu, hori kudeatzen lagunduko oskun, eta hori de fedi. Eta normalin fedi eta arrazoimena kontrajarrisak ikusten dizena, berak esan ban, alkarrik lagundu etxetzela, eta hor alkar lan bat proposatu ban. Eta, pausutiz, alkarri laguntzetzela, ez? Arrazoimena azten gazpentzaten, baina beraz gauza batzuk, arrazoimenaz bakarrik ezin jouzenak ulertu orduan fedi birdou. Osa da, salto de altura morun, arrazoimena da korrikanguz, baina zelan da hori, bera barri. Bai, listoia? Listoi, 5 metroa da. Arrazoimenaz bakarrik ez gaiako, orduan birdou pertigi, eta pertigi gira fedi. Lagunduzko oskune salto etxen da jangoikuan aurreatzen. Pertigiaz bakarrik ezin jau salto egin birdou arrazoimenan impulsu. Eta bisan arteko elkarlanaz, aiako gaz, arrazoimenaz bakarrik ezingo geunkena oso gora, jangoikuan aiako gaz. Iri hau adibide okurriaz da nin klasin holan, derrepentin oso posi gatu nitxan. Neure buruaz guztua, bai. Arro. Ez da ibrun bezarte baina. Kirolarola ekarrita ustut, saltatzaileak fedea behar izaten duela. Airean dagoenean, eta zentimetro batengatik ipurdiaren ola kanpokaldearekin listoia edo joko ez duen duda duenean. Orduan izaten dute horiek fedea. Baina, asko gustatu zait paralelismo, arrazoia, fedea, korri egitea, listoia, pertiga. Imaginatzen duzu, kirol kontakizun batean Goiuri San Agustin txertatuta. San Agustinek zioen bezala, grekoek korri egiten zuten, baina berak pertiga eman zion gizabanakoari. Bueno, usabiagak batzutan turrean eta errelakoak egiten ditue. Bai, hemen askanin, behin jangoikute gero ezin je albo batea laga, eta gainetik pentsatzen baro ona eta egixe eta hori dana jangoikuk emotezkule, zeo zelan ustartu birdiz da, berak horri manolako, lanketa bat eman. Eta esan birde, gu konbentzioko gatzu gehiago erogitxea, baina 8 urte iraun bala honek. Ja. 8 urte baino gehiago, hemendik 8 urtea Santo Tomas dator. Eta Santo Tomasei ja, bakotxai beran eremu mongotza, fediei mongotza berana teologizite jango ikut, esangora barrazoimnak beran aldetik jongora. Eta horrei esker, erozientzia irautza zientifikoa eta horri zan, pare mende berandua. Baina San Agustinen fedea eta arrazoimena kredo ut inteligan, sinistu etxendot ulertzeko, horrek gaur egunin ondiakar fededunetan bebai barakar, Josia Zurmendi klasen esatezko morun. Erdiarun dentista ona izateko fededune izan bizan. Osa, zientzialari ona izateko arrazoimen utze ez da nahiku. Sinistun berde, esposu sinisten ez da kaso jango ikun kude kalidad, ondo zabizenik. Osa, arrazoimena ez da bermen nahiku. Orduan, arotz ona izateko fededune izan berde, dentista ona izateko bebai edoze gauza, edoze lanbide etxeko fededune izan berde. Dalako, hoxe magixi inguruko, garantixi ondo gabizela. Zeguk, razionalki pentsata, txarto ongainke. Okerregon gainke, baina jangoiko ezin je okerregon. Eta, erdiaro guztin, eukiban eragine. Horretxetxik erdiarun zientzixin ingurun ikertu zan, eta egon zin aurrerapien zientifikuk, baina eskolastika ez jangoikun ingurun, pentsat arrazoitute hori dana, satana popurri bat zan fedite arrazoimena San Agustin jatxik. Zortzirun urte, beraz ari gara, nolabait kokatzearren,
Kristo ondorengo 200 eta 1200 garren urte Hori tarte da, San horretan. Agustin 354 garren urtin jaso zan, eta 410 hil, eta hortik 800 urtean 1200 bueltan sortu zen Santo Tomas. Eta Santo Tomasek esaman, bueno, bai, fedit arrazoimena ondo, baina ez dakarrezetan beti nazta, egon bakotxak beran ere murakar ikertzeko. Eta orduan, arrazoimenak barakar mundu fisiko bat, fede baik, aldabena ikertu, ez dau fedibir, beran ikerketak eta aurre eruteko, eta zozelako berme bat eukitzeko zuzena dala. Horretxatxi gero, Kepler, Newton, Galileo, eta honedanak etorri zin, zeia fedeik esan bir. Eskerrik asko Santo Tomas. Zortzirun urte makarak ez dira, Horretxatxik, diz ideiak utzako oso arrotzak etxen gazkuz, oso urruti gatzen gazkuz, aparte bebai, baina gure kulturan demaseko eragin euki dabe. Filosofoen bata bestearen, ez dakit, aroak amaitze horrekin, Santo Tomasek nolabait 800 urtea hoi amaiera mantzin horretan, gero eta urrunago joan filosofien ideia horiek luzeagoak izan ziren eta aro garaikidean gutxiago irauten du nolabait hegemonia ideologiko horrek? Bai, azkanin, bueno, arbitraxu debe, bai, baina filosofiaren historian, batxillergo 2. mailan aukeratzen dezen 5 autore, da, bueno, Platonero Aristoteles, osea, Kristo aurretik 300-400 garren urtingaz, gero urrengo kude San Agustin, edo Santo Tomas, eta ero bestitiz Kant, edo Descartes, Nietzsche, ero Marx, eta azkanak Janaren da Simón de Beauvoir, osea, azkanengoko 200 urtitan, askoz be, ez da produkzio iran berbi, baina pentsalari eta korronte gexaua egondiz. Aldaketa gehiago. Eta bebai, variedade gexaua bebai. Ez bakarrik pentsa molde adidez epistemolo ezagutzaren zientzian aldaketa asko, baizik eta adar asko aldabatea jorratu bebai. Ziena pieza hoi, nego? Ikuste hau, Coltrane da Davis diela, baina pieza ziena den Bueno, bai izena saiozu. Miles Davisen album batean dago, baina So What izena du. So What, ados. So mitikoa da, baina ez dakit pieza originala berea den edo... Ez lasa, horrela izenarekin nahikoa dute. Bai, Miles Davisen uste duela, Bueno, hemen gabiltza. Maia Beitiarekin, filosofia giroan, nolabait ulertu nahilean, San Agustiniaz desiertu kruzaten gabiz. Nire ikaslin arpexak poema batiz. Jozuk ja esan duzu, aipatu duzu Santo Tomas beraz, nolabait desertuaren muga batera iristen ari gara. Bai, ja oasis hortxe ikusten da, hortxe. Santo Tomas oasisua da? Ez, beste santo bat. Beste desertu bat. Horretxatxi bai. Guri, bauze, arrotz eta parte etxen gazkune be, bai, baina, bueno, Santo Tomasei eskerrak dator geroko guzti. San Agustinek azkanin fedi dan sartzi, gaina gerua eta sekularizaua duen gizartin, handiokan be, gatxaua etxen gazku ulertzeko. Eta eroamen bada ideia interesante bat gaitzaren inguruan, zeberak esaten dau, gaitza ez dala existiuten, dala gabezi bat. Ze pasaten da berak gaztetaz manikeisti izan zan bai, eta manikeismuk esaten dabe badala ongiaren indar bat eta gaizkearen indar bat. Eta hor dala, pelikuletan morun borrukan etxen dabela, ez? Batman Jokerren kontra, ero de Pinguinen kontra. Pelikula manikeistak onako oso txarrak, baina berak esaten dau, klaro, jangoiku danan gainetik egon bibara, pertsonaje txar bat sortzen duen momentun, ezin je hor parekatute egon, ze jangoiku de beste danan gainetitana. Eta ordun, gaitzaren arazoa zelan esplika, zaten dagoeno, gaitza da onaren gabezia.
Osa, txarra, bere baitan ez da existiuten da, argitxasunero iluntasunan morunez, iluntasune existiuten da ez, argitzen dau eta ja iluntasune junde. Orduan txarra da, ongirik ez da nin. Eta oso dimensioi politxerizten gaztaz, gauza asko aplikalaike bai. Edertasune eta itxusitasunez, itxusitasune existiuten dela, ala edertasun gabezia da. Hala. Inigo gitxitzen ikusi zatxuto lan. Pentsatzen, ez, negon pentsatzen, hemen ere pixat fedea ote zegoen, ez? Fede kristabak bintzat gehien kulturalki zagutzen dugun honek ez planteatzen du, ez gaitzaren aurrean beti dago jaingoikoa. Gaitzaren aurrean beti dago fedea. Eta jaingoikoak eta fedeak beti ematen dute argi, ez? Eta ez dakit pixkat eztan hausnarketa agian egiazko bezain interesatu bat, ez? Bueno, ni plazaratuko dizuet idea hau eta argirik ez baduzue fedea emango dizuet. Baina horretxatxik de añona San Agustin, zeberan interesak oso ondo defendizu zitu ez zitu zen. Oso ondo argumentate ban, eta oso ondo konbentziuten dauz etxitan kristautasune preminazku. Igandean mezetara jomarko dugu Juri. Nik esango dudan bakarra da, kristau eskola batean ikasi nuela, eta ja egin ditu dela, nire bizitzarak osorako, meza egonaldi guztiak. Ja, nik Joan naiz nahiko aldiz mezetara, zegit, 80 urte ditudan arte. Kupu beteta. Nik opus deien ikasi nuen eta nintzen behin ere mezetara joan. Tira, Maia Beiti, ez dakit azpimarratzeko ideari geratzen zaigun hortik. Ni pentsatu gaurkoz nahiko. Ados. Entzuleok jarraituko dugu filosofiaren inguran, urrengo pausua Santo Tomas da, edo oraindik desertura badago, beste? Ez, salto engoro. Santo Tomas ja gaurkoz nahiko atxaturou. Gero ja ondartzan, egualdi derretan baino txugat hartzen egon goaz. Bai, ados. Zeragarri. Maia Beitia, eskerrik asko eta datorren astera arte. Zeuei, bai. Jo. Entzuleok, hementxe Miles Davis, John Coltrane, hemen Cannonball Adderley, Bill Evans, jasaren izar guztien bilera honetan, eta Kind of Blue diskontatik, So What kantuarekin egingo dugu, rengo minututxoa eta bagoaz aurrera. Eta bide batez, esan behar diogu entzuleari, So What hau eta beste bat kantu, Kind of Blue disko honen inguruan, uste dut, Maiaren teia bideke horrelakoren batean, alako hausnarketa sakonagoa egingo digula, ze, oso lan interesgarri eta ziur. Hausnarketarako espazio handia emango duena izango dela, baina guri, agurre esateko ordua ere iristen ari zaigu, beraz, Miles eta konpainaren doinu hauekin aurrera eginez, agur esan beharko dizuegu. Julen Goiz, eski kontrabajak nola sonatzen duen, Julen Goikoetxea, agur Julen. Agur, ondo izan eskerrik asko, konk. Bihar arte, Julen. Jo. Goiuri zeizarandia, bihar arte. Gora borroka feminista. Konk. Eta entzuleok plazer baduzu, bihar goizeko 10:05, guementsi izango gara, naiz irratian informazioaren txanda orain bihar, elkarrizketa akustikoan, indabe tarrak izango ditugu gurean, eta gauza gehiago, bihar kontatuko dizkizu egunak. Ondo izan, aio.
Calm and Bigarren Kafea.